Eta gero Garizuman izeten zan, prozesinotarako eta holan bere zera erropa barrik estrenateko eta bere egoten zan oitxure, ez da, edo? Bai, Pasko egune izeten zan. Pasko egune izeten zan. Pasko egune. Orduen, negue luze izeten zan orduen. Eta niak hortanaz, Pasko egunerako traje txuet zelan iustea. Ja trajea, jantzi barika, jantzi hotza edo zera oinekaren, eta trajea. Lehenengo traje fatxaskoa, izango zan nire. Fatxaskoa. Zenbet urte eukiko zen duzen zuk orduan? Ben zenbet urte, traje justenean, amazazpi urte edo. Eta artera hau jantzik, ez da? Jantzi abrigu, bai, Abrigu. Abrigu, bera irule guteri behin bat. Bai. Iten basanta, ahondo barna berzitzen. Claro. Pasko egunean eta gero domekatan bere bai, domekatan bere bai, sartxu hau, domekatan igual arteko abrigu, eta iten zen, luze, eta gero doblagilu arazikoa, eta gero doblagilu berantza, eta urtetan iruna abriguek. Bai. Urtetan iruna eskutzen abrigu.